Arratsaldean ikusle zer moduz ongi etorri astelehen honetako bertan berri albistegira. Gaur urtarrilak 30 ditu, asteragoaz titular nagusiekin. LAB sindikatuaren 9. biltzar nagusia martxan da. Hezkuntzan D ereduari buruzko informazio hitzaldiak gaur bertan hasiko dira Eremuez Euskaldunean. Larrialdi egoeran dauden familiek alokairuko diru laguntzak eskatzeko aukera izango dute. Guda zibilaren eta frankismoaren biktimak omendu dituzte Sartagudan. Iruñean, udalak hiri artea proiektu aurkeztu du Ziudadelan kultura garaikideko zentro bat sortzeko asmoa. Euskal Herriko Gaztetxe eta Gazte Asanbladen 3. topaketak Iruña herrian eginen dira martxoaren 24, 25 eta 26an. Osasunak etxean irabazi gabe jarraitzen du. Astelehen honetako albisteekin hasteko LAB sindikatuak 9. biltzar nagusia abiatu du. LAB sindikatuak 9. biltzar nagusia abiatu du. Maiatzaren 25 eta 26an Gasteizen izango du azken geltokia prozesu kongresualak eta ordura arteko dinamika Euskal Herri osoko eskualde ezberdinetan garatuko da, baita Nafarroan ere. Sindikatuarentzat aurtengoa kurtso berezia da, buru belarri lanan ari direlako, aro berri bat ireki nahian. Datorrena, gure garaia izan dadin, Euskal Langileon garaia, Euskal Sindikalgintzaren garaia, Euskal Herriaren garaia. Gogo eta prozesu oso bat egin du LABek eredu sindikala birpentsatzeko erronkarekin. 9. biltzar nagusian, orain arteko ibilbide oinarri hartuta, aldaketa gauzatzeko erabakiak hartuko dituzte. Ponentzien prestaketaren ondoren hauen inguruko eztabaida prozesuari ekin diote. Zentzu honetan, ponentzietan proposatzen diren erabaki nagusiak azaldu eta hauen inguruan eztabaidatzeko hainbat batzar antolatu dituzte. Hala nola, pasaden urtarrilaren 18tik dagoeneko 150 delegatu ingururekin elkartu izan dira eta datozen asteotan delegatu eta afiliatu gehiagorekin egotea aurre ikusi dute. LABek heldu den otsailaren batean, hau da asteazkenean, arratsaldeko 8etan Iruñeko egoitzan eginen den asanbladan parte hartzeko gonbidapena luzatu du. Honez gain, otsailetik maiatza bitartean oinarri sozial, herritar eta eragileekin hainbat solasaldi egingo dira. Ponentzietan jasotzen diren gai nagusien inguruan, LABen ikuspegia jendarteratu eta eztabaida soziala bultzatzea izango da solasaldi hauen helburua. Eta hezkuntzan dugu albiste orain, D ereduari buruzko informazio hitzaldiak gaur bertan hasiko dira Eremuez Euskaldunean. Ikastetxe publikoen aldeko kanpaina abiatu du Nafarroako gobernuak. Horrekin batera, haur eta lehen hezkuntzako aurre matrikulazio kanpaina hurbildu ahala. Eremuez Euskaldunean D ereduari buruzko informazioa zabalduko dute. Horretarako hitzaldiak eskainiko dituzte gaurtik aurrera eta otsailaren 7 arte. Lodosan eta Castejonen ekingo diote gaur. Bertzalde larrialdi egoeran dauden familiek diru laguntzak eskatzeko aukera izango dute 2017 urte osoan zehar. Iruñako udalak iaz 2018ko diru laguntzen poltsa handitu zuen. Zabalik dago jada krisi edota larrialdi egoeran daudenek diru laguntzak eskatzeko epea. Iruñako udalak iaz bikoiztu zuen 2018ko diru laguntza poltsa. 450.000 euroko funtsa dago, hala, diru laguntzak alokairuaren 170 arte ordaintzeko zenbatekoa izan dezake. 2017 osoan egin daiteke eskaera. Besteak beste etxe bizitza desegokiak dituztenek, seme-alabak izan eta etxe kaleratza jaso dutenek, pentsiodunek eta sistema baztertutako beste hainbat gizarte taldek eska dezakete. Hilean 220 euroko errenta per capita ez dutenei emanen diete 170ko diru laguntza. 280ra iritsiz gero 150koa izanen da. Gehienez ere 650 euro balio duten etxe bizitzen alokairua kubrituko du laguntzak. Eta asteburuan Sartagudan guda zibilaren eta frankismoaren biktimak omendu zituzten. Gernikako arbolaren kimu bat landatu dute Sartagudan, Alargunen herrian, guda zibilaren biktimak eta batez ere frankismo garaian desagertutakoak omentzeko antolatutako ekitalian.
Ainhoa Aznarez Nafarroko Parlamentuko presidentea, Ana Otadui Bizkaiko Batzar Nagusietako presidentea eta Paolo Albanese Sartagudako alkatea egon dira omenaldian. Hori ez gain, Ana Oio Nafarroko Gobernuko hiri harremanetarako eta erakundeetarako kontseilariak, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika sailburuak eta Unai Ugalde Nafarroko Parlamentuko presidenteordeak hartu dute parte besteak beste. Memoriaren parkean ekin zioten ekitaldiari eta hilerrian jarraitu zuten. Han, egindako lore eskaintzara fusilatuen senitartekoak ere joan ziren, baita Gernikako, Durangoko eta Otxandioko ordezkariak ere. Nafarroan fusilatutako 3.000 pertsona baino gehiagoren izenen aurrean, Bizkaiko Parlamentuko presidenteak Gernika eta Sartagudaren arteko paralelismoa ezarri zuen. Iruñako udalak hiri-artea proiektua aurkeztu du, Ziudadelan kultura garaikideko zentro bat sortzeko asmoa. Egunon, ongi etorriak eta mila esker gaurko prentsaurreko honetara etortzeagatik. Nirekin batera mailan daude, nire eskuinean zuen eskerrean dago Maider Beloki, ezagutzen duzue, kulturako zinegotzia, eta nire eskerrean zuen eskuinean dago Maitena Muruzabal, kulturarloko zuzendaria. Eta gaurko prentsaurrekoaren arrazoia zera da. Hiri-artea gure proiektu handiari hasiera ematea. Hiri-artea proiektuak Ziudadelan kultura garaikideko zentro bat sortzeko asmoa du, elkar topatzeko, gozatzeko eta ezagutzarako gune ireki izango dena. Proiektu hau Iruñeko udalaren kultur politika berriaren ardatz nagusietako bat da, zeinaren bitartez kultura eredu gertuko, ireki, sormenezko eta kalitatezko batekin baliatu nahi baitu. Iruñeko alkate Joseba Sironek kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko zinegotzi ordezkari Maider Belokik eta alor horretako zuzendari Maitena Muruzabalek aurkeztu dute prentsaurrekoan azpiegitura honen oinarriak ezartzen dituen proposamena. Hiri-artea hasieratik izan da filosofia horren adierazgarri, horren plasmazioa. Eta guk bultzatu nahi dugun politika berri horren ardatz nagusia. Hau da, kultura irekia, sortzailea eta kalitatezkoa. Horrexegatik, orain momentu honetan, Iruñeko udalean dagoen aldaketaren aldeko udal gobernuaren sostengu handienetako bat izan da eta akordio programatikoen puntu garrantzitsu bat. Hiri-arteak 3 oinarri ditu: erakusketa, herritarren arteko topaketa, pentsaera eta bitartekaritza eta sormen ekoizpena. Tokiko zein nazioarteko artisten arte plastikoa erakutsi eta edatzeko gune bat izango da Ziudadela egungo sormenari landuko diona. Bigarrenik, kultur eta arte inguru batean herritarren topaketarako espazio zeharkakoa izango da, adierazpen artistikoen inguruan hausnartzen eta kultura garaikide askotariko publikoari helarazten lagunduko duen ingurune kultural eta artistikoa. Azkenik, Ziudadela sormenezko espazio partekatu bat izango da, produktu artistikoak ikertu eta gauzatzeko sortzaileei irekia. Hiri-artearen garapenarekin hasteko aurten plan zuzentzaile bat idatziko da Ziudadelako espazioak eta kontzeptuak egokitzeko. Hiri-artea proiektua Iruñeko udalak ezarri nahi duen eredu kultural berriaren ildo estrategikoen barruan dago. Ildo horiek honako kultur eredu baten aldeko apustu egiten dute: hurbilekoa, irekia, sortzailea eta kalitatezkoa, kulturaren, hezkuntzaren eta bitartekaritzaren arteko lotura dena eta kultur ingurumenaren eta hiriaren memoriaren alde egiten duena. Euskal Herriko Gaztetxe eta Gazte Asanbladen 3. topaketak Iruñ herrian egingo dira hurrengo martxoaren 24, 25 eta 26an. Aurten Iruñ herrian burutuko dira Gaztetxe eta Gazte Asanbladen 3. topaketak martxoaren 24, 25 eta 26an. Aurreko urtean oinatiko topaketetan ondorioztatutakoaren bidetik, teoria eta eztabaidak ez ezik, proiektu zehatzak abiarazi eta gaztetxeen arteko saretzea hasteko baliatu nahi izan dira topaketok. Hori ardatz harturik, topaketak 3 ildo orokorretan banatuko dira. Alde batetik, autodefentsa ildoa jorratuko dute, gaztetxeak babesteko eta elkarlanerako tresnen sorkuntza sakontzeko.
Bestetik, harremanak izeneko hildoan botere eta genero harremanen lanketa eginen dute eta horiei aurre egiteko tresneria garatzea dute helburu. Bukatzeko, bizitzarako esparruak izeneko hildoan gazteen bizitzako esparru ezberdinetan ekoizpen eta sorkuntzarako bitartekoak eskuratu, sortu eta kolektibizatzeko planteamenduak martxan jarri nahi dituzte. Topaketa hauen antolatzaien esanetan, autogestioa gizarteko beste esparrotara zabaldu nahi dute, praktika politiko orokor eta integral gisa harturik. Halaber, proiektuak eta horietan parte hartzen duten pertsonen zaintza bermatu eta botere harremanen desorekarako irtenbideak bilatu nahi dituzte. Eta azkenik, erasoen aurren autodefentsa kolektibo baterako praktikak bultzatu nahi dituzte. Eta astelehen honetako albistekin bukatzeko kiroletan Osasunak etxean irabazi gabe jarraitzen du. Osasunak eta Malagak bana egin dute sadarren, nafarrek ez dute denboraldi osoan etxean irabazi, eta andaluziarrek berriz ez dira etxetik kanpo irabazteko gai izan. Gauzak horrela, berdinketa emaitzarik logikoena ematen zuen. Andaluziarrak nagusi izan ziren lehen zatian, bigarrenean jokoa orekatu egin zen. Biek izan zituzten aukerak 3 puntuak eramateko. Malagak penalti bat huts egin zuen lehen zatiko 18. minutuan. Bigarren zatian Osasunak hobera egin zuen eta aukerak 2 areatan sortu zituzten. Nafarrak partidako lehen gola egin zuten Kausikek Kenan Kodroren erdiketa errematatu zuenean, baina Malagak alboko sake baten bidez berdinketa lortu zuen Kamatxok buruz egindako errematearekin. Hauxe izan da dena guraldetik, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Orain eguraldiaren iragarpenarekin utziko zaituztegu eta guk itzordua bihar arratsaldeko 3 antzinera. Aio! Gaur urtarriak 30, astelena ostarteak nagusi Iruñ herrian, goizean zehar, hego-haizea ibiliko da eta temperatura nahiko igoko da. Eguneko altuenak 12 gradutan kokatuko dira eta 5 gradutan eguneko baxuenak. Baztanaldean hodeitsu egongo da, noizean behin euri apur bat ere egin dezake han-hemenka eta hego-haizea nagusituko da. Temperatura nahiko igoko da, 13 gradutan kokatuz eguneko temperaturarik altuena eta baxuena 7 gradutan emango da. Biharko egunari dagokionez, goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira Iruñ herrian, hodeitsu egongo da orokorrean, hego-haizea ibiliko da eta temperatura maximoek berdintsu jarraituko dute, 13 gradutan, 5 gradutan eguneko baxuenak ematen diren bitartean. Baztanaldean eguzkitsu egongo da bihar, goizean goiz erdi mailako hodei eta goi-hodei batzuekin tarteka, hego-haizea ibiliko da eta giroa epelduko du horrek, baina gaualdera hodeiak berriro ere ugarituz joango dira. Euria ere egin dezake egunaren amaieran. Nafarroari begiratuta gaur, zerua partez hodeitua ikusiko dugu iparraldean batez ere, tantaren bat edo beste eror daitekeen arren, oro har egunak ateri eutsiko dio, temperatura maximoek gora egingo dute, 11 eta 15 graduren bueltan ibiliko. Iruñan La Cabaña Desguaceak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña Desguacean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria.
Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki. Hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.